rolak mantentzeko araua daude, eta importantia dira arauak eta rolak jarrerak garatzeko eta indartzeko. Hau, joan daiteke gure garapen azke horren kontra, pertsona bezala, edo alde. Segun ze balore aukeratzen ditugu, segun rolak zeintzu dien eta ze nolako harremana dauden rolen artean, eta ze arau jartzen ditugu, horregatik guri gustatzen zaigu, izatea arauak esan beharrian jarraibideak. Ez arauen kontra gauzelako, baizik eta ulertzeko arauekin zer esan nahi dugun. Zeren batzutan arauak identifikatzen dugu debekuekin. Ez? Ordan askoz positiboa da arauak identifikatzea jarraibideekin. Bale, nik ezin dut jo nere azerre adierazteko, baina zer egin dezaket? Que alguien me lo diga, porque ez dakit. Bai? Eta araua bihurtu hori jarraibidea.